aurkezpenik beharrez duen pertsona batekin gaude, Miren Amurizarekin, eta berekin elkartu geha, pixkat azkeneko proiektutaz eta hitzeiteko, ze sorpresa handia hartu du, guain pantaila handian agertzen zara. Kontatu, nola da, salto hori, jauzi hori, bertxotatik pantailara, zinera? Bueno, handia, ez da, niretzako hau izan da, esperientzi bat guztiz barrile, nik neukan aurretik olako horik eta antzerakorik inoiz egin barik, eta bueno, hasierrek kisik proposamen hori luzetu uzten, eta bueno, egile da, hasieran, sustu hartu nebala, edo, gauza berri baten aurrien zauzen bakotxien, ez dakizu ondo ingo dut, gainera hain gauza handile, ez? Baina, bueno, konbentzidu ninuen, eta bueno, posik, ez, azkenien. Bai, esperientzia gustatu zaizu. Bai, izen da hori, esan dodana, ez oso ezbardin egu bertsolari jo goitute gauz, herri batera heldu, jarri, bota, eta jun. Eta hau ostera, izen da guztiz bestelako zeo zerrez, detailerik txikizena zaindute, aurretik jase prestaute, eta bueno, nietzako batez oso interesgarria izen da mundu hori barrutik ikusti, ez, zine mundu hori, danak kamarak, argizek, eta ez, beste jente askok birba ez da gukiko aukera sekula ikusteko, eta handize da hori. Bertsolarirekin hasi zera eta uste duzu eukiko dula honek jarraipena, alegia zinearen bide horretatik jarraituko dezula, edo gehiago, bueno, anekdota edo zure kurrikulumerako aberasgarri bezala geldituko da. Bueno, momentuz ez dakit, sekulo planteago ez dut egin olako gauzarik, ez? Baina, bueno, ni momentuz nabilenien oso gustora nabil eta egizia, ez? Esperimentuetara eta gauza barrietara, nik uste dut bertsolari jok eskarela zarratzen normalien. Baina, bueno, nik uste dut formato txikitsu hauko gauzetan erosu hau sentitzen azela pantaila baten baino. Eta zuk zure burua ikusita guen, pantailan ikuste dezunean, zer sentitzen dezu, nola ikusten dezu zure burua? Oso arraro haundi eta oso arraro, ez? Beste leku batzutan esan doan moduen pelikulien lehenengo 10 minute pasanoa zen eskuaz eta atzera begira eta ez? Ez dakit, telebistan eta hitzetik hortzeran agertzen bada zeo zer gurerik nik automatikoki beti aldatzen dut eta ezin aban aldatu eta raruen, ikuste da nontzako dela, rarue norbere buru ikusti hola, baina bueno, ez? Holan ikasten dabe bai, ez? Baitara igual sumatuko dezu, jendiak daukala erreferentzia zuria bertxotatik eta horrela, eta guain igual beste jende bat ere, ez dakit, zinezaleak eta orain arte bertsolaritzaz eta ez direnak eskatu igual etorriko hurbilduko zaizkizu edo orain digoiza ez da zabaldu zinema areto gehienetara, baina... Bueno, nik uste pelikula honen helburue hori zala, ez? Ez nirekiko, baizik eta bertsolaritzarekiko eta nagartzen garen guztiokiko, hori izan helburu, ez? Bertsolaritzie, zabaltzie, beste publiko baten gana, eta bai hemengo, ez? Esaten zan askotan, erdal jentearentzat, erdal ez bakarrik kanpokuek, bertokuek, baina bier bada bertzuekin hain lotura esturik euki ez da benak edo. Helburue hori izan. Iriztie eta beste jente batek ezagutzi hau eta momentuz emoten da bena gaitxi nahiko harrera hona euki dago ikusiko da. Oso ondo, bukatzeko galdera gehixo bat ingo dizut, bai. Beitu, nik behintzat gogara zertzan ikasi nuen baianen Euskal Herriko txapela jarri zioten nian. Eta zu pentsatuta daukazu, hitzen bat guk ikasteko txapel importante bat jartzen dizuteneako agurren abesteko edo. Ez dakit. Nik gogara hori Maialen eskerren ikusten nik eta beste danok ikasi gendule eta ni txapel importanteak, momentuz gauza txikila hoi, emotetziet importantzi hori eta ez du pentsau. Egun horretan igual gogaratuko jate zozer eta igual beste beharik esango eskerrik asko eta jazta, ez? Hori bertsolaritzi hori azken baten improvisazioa eta ikusik hau zer datorren. Bueno, gu nola ezkean bertsolariak ez dugu asko improvisatuko eta orduan, eskerrik asko eta nola zale eta jazta. Eskerrik asko, horren arte. Eskerrik asko zuek.